ezagutzerik. Ze egiak hainbet lauso eta hainbet gezur bere atzean eskutatzen ditu. Eta horregatik pirronismoa izuzen egiaren ezagutza eza adierazten du. Ikusi urdurik ona gaur egunean ere olako joerak badagoz. Egia aurkitzea ez dela posible. 17. mendez geroztik, historia meintzet eta beste arlotan, evidentziak dauden einean, orduan posible dela egi bat sortzea eta egi bat antolatzea, edo gutxienez, bi persona diferente bat etortzea evidentzia horren inguruan. Eta evidentzietan oinarritzen da, batipat medikuak izan ziren hortan, mediku batek azkenean osatu egin behar du, empirikoki, eta pentsatu dezak ez dela posible egirik topatea, baina zertan zuzena da zerrez empirikoki topatzen azten da, aurkitu egiten da. Eta 17. mendean Newton eta barrek, evidentzietan oinarritutako zientziak, eta orduan historian ere oinarri bat egiten da. Dokumentua zehatza bada, eta ondo segurtatuta balin badago, evidentzia da, eta beraz, horren ganean egindakoa, eztabaidatu daiteke interpretazioa, baina dokumentua bere horretan, nolabait horretan dirau. Horren inguruan, ongo dira diskurso edo speech desberdinak. 19. mendean, novela historikoa jarri zen, modan. Eta liburu hau novela historiko bat moduan ere irakurri daiteke. Ondo idatzita dagoelako. Baina, Walter Scottek egiten zuena zen, dokumentu hartun, eta gero, aktoreak, protagonistak, bere kabuz erabili. Azken batean novelistak, askatasuna dugu, hori egiten du gaur egunean, ametzagak, esate baterako, edo totilezeak, edo beste hainbet novela historikora jotzen da benak. Dokumentu bat hartun, eta horren ganeran gero, rekreazio bat. Hau ez da horrelakoa. Hau gehiago kokatzen da beste 19. mendean Leopoldo von Rankek jarri zuen bidetik. Zientzia historikoen metodologia ertziki jarraituz. Eta evidentziak dokumentuen arabera diskursoa sortu, baina dokumentu finetan eta ondoetan. Horregatik fikzioa badago hemen, fikzioko literatur lanara referentzia daude, Agirretarrari buruzkoak, baina beste alde batetik, hemen aurkitzen dugu, dokumentatuta dagoela. Epaitegietako dokumentazioak, garai harta 18. mendeko beste dokumentazioetan, eta biografia bat egiten duela, Tretatxurena, baina biografia zehaz bat, eta Tretatxu, azken batean, gaizkile bandolero bat izango da, eta batzuntzako heroia, beste batzuntzako gaizkile. Eta hor datza, baita ere personaiaren erakartasuna. Bandolerismoa legezarrean, eta bandolerismoa hori ohiko ofizio moduan ulertu daiteke. Ez legezarrean bakarrik, legezar narazaten dudanean, 16-18 menditartean, lehenago ere bai. Eta hemen Euskal Herrian bereziki, haundikien arteko, burruka guztiak erdiarokoak, bata ondokoa zelan apurtu da, zelan hil, izaten zen negoziorik haundiena, negozioa zetzen ondoko errota edo hola harrapatzean eta kentzean, ondokoa. Behin hemengoa agortuta da Ameriketan agertu zinen, orduan Ameriketara joaten ziren bigarrenekoak, eta han egiten hemen ikizitakoa. Ez gehiago, ez gutxiago. Hemen ikizitako, sarraskeri guztiek beste kontinente batera. Eta, 16. mendean hemen gertatu zen beste fenomeno bat, eta izen zen, guztiak aitor zermetza, edo guztiak nobledun, edo guztiak kaperatasun orokorra zeukatela. Eta goikolea eskribagoak 16. mendean idatzi zuen, zaten, idatzi zuen haundikien defentsan, haundikiek kontratatutako abokatua izan zelako, guztientzako eskubide guztiak jartzen baditugu, orduan gure eskubideak ez dira benetako eskubidea izango.
Azkenean, 16. mendean hemen, gertatu zen, 18. mendean, gero beste toki batzutan, irautza liberalarekin gertatuko dana. Ez hemen bakarrik, Europan hemen gertatu zena, beste toki askotan gertatu zen. Hau da, haundikien eta herritar arrunta eta laborarien arteko burruka leku batzutan negoziazio eta sortatzen da erresultatu bat ematen duela. Kasu honetan, Euskal Herriko kostaldean, beziki Arabako Aialan eta Nafarroako zenbait auzotan, zenbait baiaratan, legearen aurrean berdintasun bat. Europan horrelakoa igertzen da, Amsterdamen eta Holandan, Txekian, Bohemia inguruan ere bai, baina Europa gehienean haundikiak irabazten dute, eta haundikien legea. Gogorrena Katalunian izan zen. Katalunian eta Kastilan ere gutxitsuago. Katalunian haundikien zerrazkiak erabateko izan zen, eta nagusitu egin ziren erabat. Hemen ez, hori importantea da, ze orduan persona guztiek pentsatzen dute, jadanik, legearen aurrean bardinak bagara, libreak gara. Horrek ez du nahi izan ondasunetan bardinak garenik. Handikiak jarraitu zuten handiki izaten. Baina neurri batekin, eta horregatik matxinadarako ikusten da halako joera bat. Hemen bukaeran, eztabaida irikitzen da, eta eztabaida nagusiena liburu guztian zehar dagoena, da zer da gaizkile bat eta zer da bandolero sozial bat. Nun dago marra. Eta hori danean ikusten da. Hori eztabaidarako gai bada, utziko dut. Hemen nire iritsian, ingurune hurbilean bandolero sozial izan daiteke, baina tretatxu berau, Santanderreko inguruan, gaizkilea arrunt bat litzateke. Segun nun, eta nori galdetzen zaio. Gaur egunean ere gertatzen da moduan. Eroia izan daiteke komunitate barruan, baina arerio edo gaizkilera batekoa edo terrorista beste komunitate batean. Segun nun kokatzen dan. Beraz hori eztabaida irekita dago eta eztabaida historiografiko bat. Zenbateraino garen inguruak egin dauda komunitatearen produktu bat, eta zenbateraino individualtasunak markatzen du personaren nortasuna. Individualtasun konzeptu hori europearra baino ez da. Hori argi eduki behar dugu. Munduan zehar ibili kontu edo zineten, Asian individualtasun konzeptua ez dagoenik. Asia guztian, ez Afrikan bez, Ameriketa indigenean ere ez, Ameriketa europearrean bai. Beraz individualtasun konzeptua Europako konzeptua da. Baina gure filosofiak hor markatzen du zenbateraino individualtasunaren ondorio gara eta gai garen, nor garen geure individualtasun aukeren arabera, eta zenbateraino gure erentzia esaten dugunean, damen historialarien ikuspegitik esaten dut erentzia, da guk gure gainean hartzen duguna, zenbateraino gure erentziak egiten gaitu, eta gure inguruneak, gure komunitateak egiten gaitu individu. Amaitzeko, matxinada bat aipatu behar, orain 3 urte, justu hemen Bilbon, matxinada bat izan zen, matxinada honen ondo, 1718ko matxinada. Bizkaiko ahaldun nagusia, diputadu nagusia, Arana jauna, hil egin zuten hemen Arenalean, eta errepresioa etorri zanean, handik laburrera etorri zen errepresioa, esan izen gatzaren matxinada moduan 3 urte egon zirela gora bera hemen matxinoak agintzen Bilbon. Hemen matxinoen agintea gehienez egun batzutara baino ez da luzatzen, 32 heriotz zigor izan ziren. Interesantea da, galdetzea, zergaitik gogoratzen ditugu gatzaren matxinadaren zigortuak eta heriotz zigorrera kondenatuak, tondino Bilbon gogoratzen da, eta Bilbon badago plaka bat, San Antonen gogoratzen gatzaren matxinadakoak, eta berriz, 1718ko matxinadakoak, inorez da gogoratzen 32 hauek, izenip ez besteena batzuk buruz dakizkit, Aiorabide adibidez.
Zergaitik, hariek, matxinadako batzuk, zirelako danak abokatuak eta goi mailako persona ilustratuak, letratuak. Hauek, eta mabi hauen artekorik, ez dut topatunik, inor letratua edo horrelakorik denik. Personak ziren ere bai. Beste pila bat atxilotuak izan ziren. Baina, handik urte batzutara, 1726an, beraz, 8 urtera indultu generala eman zuen erregeak. Danak, kartzelatik atera egin ziren. Hemen, matxinada honetan, jokuan zer dago. Jokuan dagoena da, zelan ulertzen dan, bakot agintea, lehenengo da behin. Nok agintzen du. Batzar nagusiak aginte bat, edo erabaki bat hartzen dute, baina Begoñan biltzen direnak eta Abandon biltzen direnak pentsatzen dabe aginte hori okerra dela, eta beraien agintea nahi dabe, ipini indarrean. Eta bi, eskubide ikusten dute altzatzeko, matxinada egiteko. Hor agertzen da, giro bat, eta giro horretan izango da ezitua gure protagonista hau. Eta gure historia interpretatzerakoan, hemen konklusioetan, badago gogoeta bat, gogoeta oso interesantea, zelan interpretatu Euskal Herriko historia. Agirretarren kontraesanak lirateke. Baina agerian, Agirretarren Euskal Herria zerritan oarkabean eta edo desitxuratuta igaro daiteketa. Hor handikien aurrean makurtu ez eta zelan edo alan, jauzi eta gero berriro altxatua aurpegia ematen ahalegintzen den herritar salman da. Hau da, guk joera daukagu, rastro dokumental gehiago daukagulako, aginteen araberako interpretazio egitea. Aginterin araberako, historia bat egitea. Agintea, gauza importantea dalako, nok agintzen du. Horren arabera, egiten dugu. Baina, ikusten dugu ere bai, aginte horren aurrean erresistentzia duela, kontra mugimenduak eta halako ezinegon batzuk ere bai nabarmen. Eta hori hartun daiteke matxinada ikuspegi hartun eta interpretatu daiteke beste edo horren arabera historia. Txiroen eta beratzen arteko talka eta da gerra karlista, hipotesis moduan botatzen du, gai hau oso eztabaidatua jarraitzen du, bertsoak hartzen ditu oinarritzat. Beraz niretzako liburu benetan oso ona da, Euskal Herriko historian sartzeko, oso ondo idatzita dago, ondo dokumentatuta, urte piloa eman behar izan du, honelako lan bat burutzeko, eta zabalkundean merezi duen libro da. Nik neuke erabile egiten dut masterrean, hemen daukate masterreko ikasle bat ere bai, eta unibertsitatean jazertu dute bibliografian, zergaitik joko asko ematen duelako historia eta historiaren interpretazioa zabaltzeko eta zehazki Euskal Herriko historia hurbila azaltzeko. Eta beste barik, zerrera moduan, oin berbi hitza zera Hektorren eskutan izten dut. Arratsaldeon eta eskerrik asko danei etortzegaitik eta eskerrik asko bereziki Josebari bere berba eskuzabal hoiengatik eta baita ere liburu honen hasian bere artikulu bat dagoelako eta segurutik orain dela 30 urte berak artikulu hori idatzi izan espalu, liburu hau ere etzan izango, ez? Liburu honen sorburuan 3 elementu daude. Bata, Josebak 1986an idatzi zuen artikulua Patakonen ganean, Manuel Antonio Madariaga Patakon, ez? Artikulu horretan, pentsatzen dut danok entzun dozuela Patakonen berri, artikulu horretan Josebak eman zuen bidelapur horren existentziaren berri, ze azkenean ahozko tradizioaren bidez ezaguna zan, baina publiko orokorrarentzat ez ezaguna. Gaur egun Euskal Herriko jende askok ezagutzen du Patakon eta segurutik denborarekin askoz gehiago izango dira, ezta?
Eta bestetik bere ezaugarrien berri eman zuen, eta ganera, garai hartan munduan, esango dugu modan, zegoen eredu baten argitara aztertu zuen. Erik Hobsbawmek sortu zuen bandolerismo sozialaren kontzeptua. Eta kontzeptu horri ekarri zuen Euskal Herriko historiagintzara, eta euskeraz ekarri zuen, eta ganera hori, hortik emaitza izan zen, gure lehengo bandolero soziala. Zoritxarrez, urteotan hori izan da Euskal Herrian historiografiak ekarri duen kasu bakarra. Arrezkero egin dien artikulo edo ikerketa eta liburu gehienek, edo ia danek, baztertu egin dute bandolerismo sozialaren aukera Euskal Herriaren zatez. Eta, niretzako deigarria izan da, eta, nik bere momentuan, artikulu hori irakurri nuenean, buruan hiltzatuta gelditu zitzaidan. Handik urte batzutara, Xabier Amorizaren liburu bat irakurtzen, Bizkaiko bertsogintza, hor, kopla pilo bat batut zituen handik eta hemendik, eta, horiek danak erreskan irakurtzen, eta alako baten, hor agertzen zait, bandolero bat, lapur bat, tretatxu izeneko lapur bat goratzen zuen kopla bat. Kopla laburra zan, 3 apaldi baino ez. Eta hor, hiltzatuta gelditu zitzaidan, existituko etesan hau, nor izango etesan hau, ez. Eta, hor gelditu zan. Eta pentsatu nuen, egunen baten denpora baldin badaukat, artxiboan begiratuko dut. Eta handik urte, hau da, 3. sakada, ikerketa honekin sartzeko, handik urte batzutara, beste arrazoi batzutarteko, Xemeinen egon nintzen mendipuntan baserri baten, eta hango baserriko etxeko jaunarekin berbetan, da, orduan, gaur egungo, orduan, 2000 urtea zan, lapur gorbatadunak agertu ziren, gure izpide, ez? Eta, berbetan, eta ez dakiz, eta halako baten ezaztan, baina horrek ez die lapurrak. Benetako lapurrak beste batzuk izan ziren. Eta hor hasiatan kontatzen, antxinako lapurren balentria batzuk, eta hor patakon agertu zen, eta beste batzuk bebai, ez? Eta, orduan, astoratuta lez gelditu nintzen, ez? Pentsatu nena, hemen, Bizkaian egon da baserritarren artean kultura bat, bide lapurrekiko kultura bat, ez dana iaia inon agertzen, patakonen salbospenarekin, ez? Eta ja pentsatu nuen, oin jaseri jo, denpora daukadanean joango naz, eta begiratuko tretatxu ura, berak etzidan tretatxu aipatu, eta ia existitzen denez. Eta, horra zinintzen artxibotan, eta nire harridurarako, eske esan bakarrik existitu zala. Existitu zan, eta ganera, agiri pilo bat dago tretatxuren ganean. Eta hori ere, ez dakit bakarrik suertea dan, baina suertea izan da. Agiri pilo bat hemen, agiri pilo bat Gipuzkoan, eta agiri gehienak Valladoliden Real Txanzilleriaren artxiboan. Orduan, horrek ematen zuen aukera, tretatxuren bizitza berrera ikitzeko, ondo ikertzeko, eta benetan argitzeko zer izan zen. Hor, kopla horretan agertzen zen pertsonaia, benetan zer izan zen. Eta hor ikusi nuen 3 gauza zituela espezialak. Alde batetik, bere momentuan, naiz eta bide lapur moduan oso karrera laburra egin, oso ospetsua izan zala. Eta ospetsua zen Bizkaian, baina Bizkaian ganera eskualde gehienetan, bintzat eskualde euskaldun gehienetan, eta Bilbon bebai. Gipuzkoan bebai, Gipuzkoatik ere ibili zalako, Arabako leku batzutan bebai, Aramaion esate baterako, eta pentsatzekoa da, Ataunen oso ezaguna bazan, Ataun pasa eta horrengo herria ja Nafarroa da, pentsatzen dugu horra ere helduko zala bere izenaren zona. Orduan oso ospetsua, asko tradizioan bere marka, bere lorratza utzi duena, eta 3. elemento garrantzitsua da, baserritar etxe jabea zala. Hau izan zen, baserritar bat bere baserriaren jabe zana, familia bat zeukana, Andrea eta seme-alaba bi, eta dana utzi eta bide lapur sartu zana.
Horrelakorik oso gutxi daude Euskal Herriko historian, eta horrek esan nahi du, hemen zeo zer larria gertatuko zan, olako pertsona batek hain erabaki gogorra hartzeko. Eta, hortik dokumentazioari begira hasi nintzen, eta lehengo egin nuen izan zen bere bide lapur karrera berregin, ez? Eta, Bilbon gaudela aprobetxatu izango dugu Bilbon hasi zela. Hau izatez Larraurikoa zan, eta bere jaioterria eta inguru hori izan zen, bera erosoen ibili izan ingurua, Jatabe, Meñaka, Bakillo, baina Bilbon hasi ziren, bera eta 3 lagun gehiago, tartean bilbotar bat, 1951ko irailaren 9. Barkatu bai. 1900. Da 1951ko irailaren 9. Goizeko 5etan atea ziren Bilbosarreko etxe batetik, 4 gizon, Pedro Arbideren etxetik, Pedro Arbide zen bilbotarra, eta haren Andreari esan zioten ikatza egitera joango zirela Zoio aldera. Baina benetan joan ziren Altube aldera lapurretak egitera. Eta horra hasi ziren. Lehengo kuadrilla hori, hor egontzan Tretatxu, esango dugu izena osoa, Batxi Landa, Bautista Landa, Larraurikoa, beste Batxi bat, beste Bautista bat, Batxi Zaldua, Gatikakoa, 3. Bilbotarra, Pedro Arbide, eta 4. Laudioko Txomin Isusi. Laura joan ziren, egin zituzten lapurretak mandazainei bidean, Altube, imaginatuko dozuenez, garai hartan aldatza gogorrak, eta hauek estrategikoki ipinita aldatzarik eta gogorrenean, antxe geldiro joan behar ziren lekuan mandazainak, hortxe atea ziren, eta mandazain bati 600 piko erreal kendu zizkioten, eta gero alegindu ziren lapurreta gehiago egiten, 2. ustelatea zitzaien, eta gero bueltan, gabaz, eurek ez zuten jakin, baina Oroskon jakin zuten euren lapurreten barri. Eta orduan segada bat prestatu zieten. Eta gabaz, pasatu zirenean, Gaberdian, inguratu egin zituzten baso txiki batean Torrelandan, eta amore emateko agindu zien Oroskoko alkateak, baina hauek zirte osarte egiteko gizonak ziren, eta tiroka erantzun zuten. Eta hor tiroketa bat izan zen, eta Bilbotarra hilik gelditu zenan, Laudiotarra zauriturik atea zen, baina ies egin zuten. Lautik 3 ies egin zuen. Arrezkero legez kanpo gelditu ziren. Arrezkero ganera jakin zuten nortzuk ziren, ze Bilbotar hori berehala horrengo egunean identifikatu zuten. Eta arrezkero Tretatxu bilakatu zen bide lapur. Ze hasierako asmoa, segurutik izango zen, bide lapurreta horiek egitea, baina bizitza normalarekin tartekatzea. Euren bila joan ziren, Larrauri aldera, Gatikara, Jatabetik ere ibili ziren, ez zituzten atrapatu. Eta azkenean, presioa hain izan zen handia, hauek erabaki zutela banatzea eta bakoitzak bere bidea egitea, eta eskutatu nintzen. Eta horrela amaitu zen, esango genuke, Tretatxuren lehengo lapur kanpainan. Lapurreta bat eginda, eta gero tiroketa batetik onik aterata. Badirudi, Tretatxu Arantzazuko komentuan egon zala refuxiatuta negu osoan. Eta hurrengo udaberria etorri zanean, lapurrentzat aroak oso importanteak ziren, jakina. Bidean ibili behar dana, beti nahi du bideak ondo egotea, eta ez elurtuta, edo lupetzaz beteta, edo. Orduan, udaberrian berriro elkartu zen Txomin Isusi, Laudiotarrarekin, eta berriro hasi ziren. Eta egin zuten hor, 2. kanpaina. Eta 2. kanpaina horretan, 1752 urtean, tabako kontrabandoan ibili ziren, ibiltzen ziren, ez dago oso argi nondik nora, gezurrasko kontatu zituzten, eta ez da erreza jakitea zer dan egia eta zerrez, baina badakigu
tabakoa Baionatik ekartzen zutela, eta gero Bilbotik alegintzen ziela Gaztelaldera eramaten. Ez dakigu oso ondo Kantabriara, ez dakigu oso ondo Aguilar aldera, Palentzia aldera, edo Logroñora, eurek hori dana eta beste gauza batzuk esan zituzten, ez dakigu zer dan egia eta zerrez. Baina ibili ziren. Eta bitartean ere, lapurreta gehiago egin zituzten arrateetan. Urkiola eta Arlabanen bereziki. Eta batez ere Urkiola. Badirudi hori izan zela gehien gustatu zitzaien lekua. Eta, holako lapurreta bat egin ostean, mandazain bati lapurtu zioten, Aramaioko, Oletako mandazain bati, eta horrek zer egin zuen? Etxera joan, auzoko gizon batzuk batu, eta joan zan lapurren atzetik. Eta Urkiolan, susmatu zuen Urkiolako bentara joango ziela, Urkiolako bentan aurkitu zituzten, eta hor beste tiroketa esateko nengoen, baina azkenean pistola guztiek utxe egin zuten, orduan sasi tiroketa bat egon zan, eta azkenean labainkadaz, mandazain hori hil egin zuten, eta lapurretako bat, hau Txomin Isuzi, atxilotu egin zuten. Hor amaitu zen, bigarren lapurreta kanpaina. Zer egin zuen tretatxuk, berriro ere ies egin, desagertuta egon zen, kasu honetan badirudi Kantabria aldera joan zala, eta neguan beste kuadrilla bat prestatu zuen. Eta kasu honetan, bere kideak izan ziren, Ataungo gizon bat, Felipe Imaz, eta Gasteizkoa eidan personaje ilun bat, Esteban Arabarra, horrela agertzen da dokumentazioan, badirudi Esteban Díaz de Mendibil zala, eta berez saltzaile ibiltaria zan, mando batekin ibiltzen zana bakinkaia saltzen, eta, eurekin egin zuen kuadrilla barria, baina egin zuten aldaketa bat lapurretetan, eta utzi zuten bideetako jarduera hori, eta helburu bezala hartu zituzten aberatsen etxeak. Eta lehengo lapurreta egin zuten Lemoizen bizi ziren Osaba Loba bi abade, Musaurieta abadeak, Musaurietatarrak, eta bien etxera sartu ziren aprobetxatuz mesa esaten zeudela herriko elizan, eta hor etxea sakeatu intzuten, eta dirutza eraman zuten. Eta hori izan zen, euren lapurretarik onena diferentzia handiarekin. Eta esen aldaketa bakarra hori izan, beste aldaketa bat ere egin zuten. Desagertu lapurreta egin eta gero, Arinarin joan ziren eta Gipuzkoara joan ziren. Eta Laskaon zeuden lapurreta egin eta pare bat egun geroago. Eta Gipuzkoatik lasai asko ibili ziren, bentarik benta, nobila batzuk ere topatu zituzten, eta eurekin ibiltzen ziren, arata ona, eta bitartean hurrengo golpea prestatzen. Eta hurrengo golpea prestatzeko informazio bila Iruñera joan ziren. Ondo jantzitze, ze joan ziren Tolosako sastrearen gana, eta hor gastatu zuten dirua, gero Baionare joan ziren eta Baionan arropa barriak erosi. Apurbet, jakin behar zan ere zelan gastatzen zan dirua, hori izan altzan ere lapurra identifikatzeko edo topatzeko bide bat. Eta hor, Baiona badirudi, Baionak jokatu zuela olako zuriketa horiek egiteko paper bat jokatu zuela. Tabakoa ere erosten zuten eta gero ekartzen zuten. Pentsatu behar dugu kontrabandoa legezkanpoko jarduera zala, baina orokorrean begionez ikusten zala. Lapurreta beste gauza bat zan. Hurrengo lapurreta prestatzen, Iruñera joan ziren informazio bila, batzekiten Arabako Olajabe bati lapurtu nahi ziotela, eta gizonak batzen ibili zen bitartean, Oñatin, eskribau batek ezagutu egin zuen. Oñatiko plazatik zebilela lasai asko, eta orduan ies egin behar izan zuen, konturatu zen eta ies egin behar izan zuen. Eta arrezkero sasian ibili zen, eta azkenean askoitian harrapatu egin zuten. Eta, esango dugu trampatxo bat ipini ziotela eta harrapatu zuten. Eta
esango genuke Bizkaiak estradizioa eskatu ziola Gipuzkoari, eta Gipuzkoak eman egin ziola, eta Bilbora ekarri. Bilbon preso egon zan, Ibaiaz bestaldeko Bilbosarreko esango genuen Urazurrutiako gartzelan, hau da, lapurretara abiatu zan etxetik oso hurbil, zegoen, eta horregon zan preso urtebiz, 1753-tik 55 arte, epaitu egin zuten, eriotza zigorra ipini zioten, berari eta bere kide guztiei. Eta, bueno, berak elegiteak aurkeztu zituen, eta orduan elegite horiek sasoi hartan Valladolidera joaten ziren, Bizkaiko aretoa zegoenan, eta horra joan ziren. Ez dakigu zer gertatu zen elegite horiekin, ze nik pentsat ez dut aurkitu horren gaineko ebazpenik edo sententziarik, ez? Baina jakin badakigu bera 1761 urtean hiltzala Valladoliden kartzelan preso zegoela. Eta han lurperatu zuten, hango Elisabaten, eta orduan hor amaitu zen bere lapur karrera, ez? Ez dirudi gauza handia izan zanik, baina alanda guztiz ere, gero ikusiko dugun bezala, jendeak gogoan eduki zuen eta asko estimatu zuen. Bueno, gero bigarren galdera izan zen, bueno, eta, ze mundua zen, non bizi zen tretatxu, ze gaitik joan zen bide lapurretara, ez? Eta orduan, lehenengo begiratu behar dugu, bere jaiot herria zelangoa zen, Larrauri, inguruetako herriak bebai segiro zegoen, eta hori ikusten dugu 18. mendean, orokorra da pentsatzen dut Euskal Herria Atlantikoan, naiz eta askunde aroa izan, produkzioa onditu zen, presioak garestitu ziren, eta alde horretatik ematen du bere baserriaren jabea danarentzat aukera polita dela, praktikan gertatu zena izan zela baserritar etxe jabeen gainbera. Eta gainbera ganera oso markatuta, eta hor dagoz estadistikak hori erakusten dauenak, 18. mendeak aurrera eginala, asko bajatu ziela baserritar etxe jabeak, bai Larraurin, bai Meñakan, Gatikan, Jataben, Mungian bertan, inguru guzti horretan, asko jaitzi ziren, ez? Eta eurak jaisten ziren bitartean, beste batzuk aberastu gintzien. Eta aberastu ziren handikiak, baina aberastu ziren baita ere, eta gorantza egin zuten abarmen, bai dirutan eta bai itzal sozialean, beste klase bat. Eta klase horiek ziren batez ere eskribauak. Inguru horretako eskribauak. Teiatxetarrak, Mentxakatorretarrak, eta, Agirretarrak, azkenean hoiek baliatu zituzten eskribautzak ematen zituen aukerak, euren boterea, euren dirua eta euren jabegoak handitzeko, ez? Orduan, hor ikusten dugu zelan badoazen galtzaile batzuk agertzen, zelan etxe jabeak izan dienak badoaz euren baserriak galtzen eta errentero maister bihurtzen dien, eta aldi berean ikusten ditugu beste gitxi batzuk zelan gorantza doazen, zelan aberazten diren. Krisi horretan, baserritarra, prozesu konplexuagoa da, eta ez dugu orain azalduko, baina azkenean baserritarra galtzen du bere baserria sorpetu egiten dalako, sorretan sartzen dalako. Eta hor, baserritarrak iaia erantzun bi baino ez zeuzkan. Bat asan auto-zapalkuntza handiagotzea, eta lan gehiago egitea, jartzea lanean oso emaitza urriak ematen zituzten lur eremuak, egitea aldanik eta lan gehien naiz eta oso produkzio txikikoa izan. Hori izan aukera bat, eta beste aukera, eta oso ohikoa izan zen horre Larrauri aldean, izan zen bere etxean maizterra sartzea. Hau da, baserria, familia bakarrekoa zana, etxe bizitza bikoa egitea. Eta etxe bizitza horretan, eta beraz baserriaren lurren parte bat ere, maizter baten eskuetan ustea. Horrela, ingresoak diru-sarrerak handiagotu egiten zituzten. Hori izan zen, biak izan ziren normalean baserritar gehienek eman zuten erantzuna.
tretatxuk ez. Ez batak, ez besteak. Bigarrenak ezin zuelako, bere baserrian, etxe jabea zan, baina aita eta ama oraindik bizi ziren, eta aita eta amak bizi artean zeukaten baserriaz gozatzeko, baserri erdiaz gozatzeko aukera. Beraz, aita eta aman zeuden bitartean, ezin zuen maizterrik sartu baserrian. Eta berak, dakigunaren arabera, eta badaude garai hartako testigantza batzuk, oso nabarmenak eta oso argiak, berak etzegoen pres, autosapalkuntza horretarako, berak etzegoen pres, bere bizitza emateko gauta egun esango genuke beharrean, lanean, beste batzuen mesedetarako. Orduan hor, sartzen da bigarren elementua, krisia da elementu bat, bigarren elementua da tretatxuren nortasuna. Eta da, lehen aipatu duen bezala, gizon bat, zirte edo sarte inber dauenean egiten dago. Ez du damurik. Eta orduan, berak momentu baten ikusten du, bere bizitza ez dela izango hor bizimodu errukarri baten truke baserritar bizitzea, eta, beste bide batzuk bilatzen ditu, ez? Eta hirugarren elementua izan zen jauntxoekin eukizuen talka. Lehen esan dugu Gipuzkoatik ibili izanean eta hola nobilak eta egin zituztela, bere herrian zegoela ere, beste ligoteo batzuk egin zituen, eta azkenean andra batekin topatu zuten hogean, eta gizon andrazalea zen. Eta hor sortu zen, herriko jauntxo batzuekin, borroka bat esango dugu, ez? Eta borroka hori hain izan zen gogorra, eta hain izan zen ganera jauntxoen aldetik hain, esango genuke, erruki gabea, ze azkenean berak hartu behar izan zuen erabaki hori, ez? Erabakia nik ezin dut bizimodua atara normal nire herrian, ez? Eta beste bide batzuk bilatuko ditut, ez? Orduan, 3 elementu horiek batu ziren, bera, baserri hori izteko, bere familia izteko, eta bide lapurretara joateko. Hau ikusita, orduan bueltatzen gara, hasierako galderara, bandolerismo soziala, patakon etedan bakarra, eta egia da, egile batzu pentsatu dutela, tretatxuk ezuela ematen bandolero sozialaren perfila, Eta nik egin dudana apurbet izan da, begiratu dokumentazio guztian, begiratu Eri Hobsbawmek zerrendatzen dituen ezaugarriak, zelangoa da bide lapur sozial bat, Eta, kontuatzen zara, igual danak ez, baina gehienak betetzen dituela, Batzuk aipatuko ditut labur-labur, injustiziaren ondorioz gelditu zen legez kanpo, hau da, jantxoek egin zizkioten jukutria eta amarru eta azpiloko horien ondorioz gelditu zen legez kanpo herritar askoren begietara. Jaioterrian lasai asko ibili izan, jendeak babestu egiten zuen, ostera, bere bila doazenean agintarien agenteek eta bar, jendeak ez die laguntzen eta oztopoa jartzen dizkie. Bortizkeria bere lapurkarreran oso tentu handiz erabili zuen, oso gutxitan erabili zuen, eta nik esango nuke, testigantzak ikusita, berak ez zuela ez inor zauritu, ez inor hil. Eta gero ordena morala urratu egiten du, hori klasiko bada, eta ikusi dugu zelan ibili dan, andrakin, batera eta bestera. Eta, gero geldituko lirateke argitzeko beste batzuk, bandolero sozialaren klasiko bat da, patakonengatik esaten zanaz, daukanari kendu, ez daukanari emon, aberatzari kendu eta pobreari emon. Hori bakarrik ahozko tradiziotik dokumentatu alda, guk ez dugu dokumentatu tretatxuren kasuan, baina egia da, badaudela zantzu batzuk, eta egia da adibidez, batzuek kontatzen dutela, bere herrikoak, meinakakoak adibidez lotinatarrek, eurak mandazainak, bidean topatu, eta orduan tretatxuk
bentara eraman eta bentan gonbidatu eta ganera esan, dirua behar dozue, berak galdetu, lapurrak galdetu, eureia dirua behar zuten, ez? Bueno, hori ikusten dugu jarrera bat, ez? Bueno, guzti hori ikusita, ondorioa da, perfilean, Hobsbawmek marrastu zuen perfil horretan mungialdeko baserritarren begietara, beraz sartzen zen eskema horretan, beraz posiblea da bandoleo soziala izatea. Faltatuko litzaiguke ikustea ahozko tradizioak zer dioen, ia bat datorren horrekin ala ez. Eta, bueno, horko plauiek sartzen dira, Xabier Amurizak batu zituenaz aparte, gero beste batzuk agertu dira, oso antzekoak, eta hor ikusten da. Kopla horietan baten esaten diote, ez du kantatuko oso kantari txarranaz, baina Tretatxu Larrauriko landako semea Bizkaiko Lapurdanen gobernadorea. Hori esaten digu argita garbi, ez daukatela saltzeko. Bizkaiko Lapurdanen gobernadorea. Hori da, arro daudela, eta pertsona hori dela, pertsona bat eurentzat importantea eta itzala hondikoa. Eta gero, beste pasarte baten, beste apaldi baten esaten dute, Tretatxuk esan nahi dugu, Begoña gainean, ez da bela koiuko, ez da bela atrapatuko, Bizkaiko lurrien. Orduan hor, interpretazio literala egin leike, eta hor egia da, ez zutela harrapatu Bizkaian, Gipuzkoan harrapatu zutelako. Baina gero beste interpretazio bat egin leike, eta da, nire ustez, apurbet bere beste dimentsio batera eramaten gaituena, eta da, harrapatuta ere, Tretatxu libre da. Tretatxu ezin dozue harrapatu, naiz eta pertsona atrapatu, ez? Claro, kopla horiek, pentsatu behar dugu, orain dela, 300 urte jaiozan bide lapur baten omenez kantatu direla eta gure egunetara heldu direla. Bide lapur hori ez da agertu historia liburu oso espezializatuetan azken urteotan bai, baina ostantzian ez da inon agertu. Eta mantendu egin da bere oroitzapena, bere gomuta, eta mantendu egin da eta indarra handiarekin. Egia da ja gure egunetara heldu dela oso desitxuratuta. Jendeak ez daki. Nordan Tretatxu jendeak badaukalako impresio orokor bat, personaje on bat izan zala, personaje importante bat, baina ez daki besterik. Baina mantendu da Bakion, Meñakan, Gatikan, Txataben, inguru guzti horretan mantendu da. Orduan, horrek ematen digu heroi bihurtu izanaren indarra, ze indarra eukizuen, pentsatu behar dugu ze gertakizun etorri ziren 1750 urtetik aurrera ona. Etorri ziren, gerrak etorri dira, konbentziokoa, karlista dabiak, frantsesa da, gerra zibila, hemen 11 gauza gertatu dira, eta alan da guztiz bere oroitzapena hor gelditu da, hor iraundu, ez? Eta gero bestetik, pentsatu behar dugu, iraun egin badut, kopla moduan kantatuta, horrek eskatzen duela kontsentsu bat. Hori kantatu duen jendeak, kantatu duen klaseak, baserritarrek kantatu dute hori, baserri giroko eremuetan gorde da, eta kantatu badute hori izan da eurek horrela ikusten zutelako. Hau da, bere Tretatxu pertsona hori eurek mitologizatu egin zuten, heroi bihurtu zuten, eta horretan, esango genuke, pertsona alde batera gelditzen dela, eta bihurtu dela beste gauza bat, ez? Bihurtu da euren ikur bat, bihurtu da euren borroken eta euren desiren simbolo bat, ez? Eri Hobsbawmek esaten zuen, bandoleo soziala dauzen lekuetan beti dago gatazkaren bat lurrarekin lotuta, ez? Eta argi dago Tretatxu agerian usten dugula baitere agerian hor zegoen gatazka sozial hori, behar bada oharkabean pasatzen dana sarri askotan, eta agerian usten dugu baita ere hor egon zan gizarte sailaren erresistentzia gogoa. Jende horrek
galdu zituen baserriak eta ikusi zituen jauntzuen gehiegikeria guzti horiek, baina horrek ez zuen esan nahi admititu egin zutenik edo ez zutenik ezer egin. Eta apurbet lehen esaten zenduna matxina dena eta hola, azkenean nik behintzat horrela ikusten dut, kultura beraren osagai desberdinak dira. Eta da, baserritarrek eta baita ere Bilbo bezalako hiribilduetako beko klasetako jendea konpartitu dituzten osagai batzuk. Eta osagai horiek dira agintarien aurrean eukidabe jarrera bat ez dugu esango erronka botatzeko modukoa, baina bai esango dugu guk gure eskubidea dauzkagu, eta gure eskubideak entzen badizkugu zue, guk borrokan egingo dugu, ez? Eta osagai horietako edo hori ikusten da bai matxinadetan, ikusten da bandore sozialetan, eta ikusten da beste jarrera batzuetan, ez? Orduan, kultura baten parte ikusten dut, eta horregaitik hasten gara pertsona batekin, tretatxurekin, eta amaitzen dugu gizarte sail oso batekin, ez? Hau ez da pertsona bakar baten ganeko liburu, hau da, mungialdeko baserritarren ganeko liburu bat. Eta, hori da dana. Horrein, parketu zuen txanda da, zemen labur bildu da, pixka bat liburua, honena liburua irakurtzea da, ez, oso ondo idatzita dagoelako, agiri da kazetari zena duela Hektorrek, da ondo errez idazten dan, irakurtzen dan liburua da. Ez alantza edo zer sortzen zaizua. Hau beste Euskal Herri bada. Hemen agiri dan beste Euskal Herri bat, bai Euskal Herria, noski. Bai, pini. Kilometro batzuetara irizpidea, ez da, gaizkile soziala edo arrunta den edo ez bakarrik kilometro batzuetara. Ejemplotxo bategaz ilustratzen duten. Leku berean, denboraren poderioz aldatu egiten dizela iritsiak bebai. Ze pasa den astean, eso gen hilabeteta, etorren liburua irakurrita eta egon gara, zera hor, Ribera del Duero, Roa de Duero, izeneko herri txiki eta eder batean da. Roa de Duero, bi zera, kolegia eta ederra izatez aparte, bi personaje, historialetik ospetsuak izan dizenak, hil egin ziren bata, Cardenal Cisneros. Eta bestea, El Empecinado. Dago paseotxo bat Dueroren gaietik, izen oso polita dagoen hor Logroño eta zeratik, total, Cardenal Cisnerosen brontzesko zera bat dagola, eta berandu aiega ginen, joan ginenok ikusteko kolegiata. Eta kolegiata barruan gu bakarrik eta turismo ofizina daroan eski, oso ondo jantzita historias. Os voy a acompañar para que veáis un poco el pueblo y tal, y había un cartel. El 19 o 18 de agosto pasado se celebraron unas jornadas de ensalzar, no a Cisneros, al empecinado, porque uno murió, pero al otro le ejecutaron. Al empecinado fue militar, luchó bastante junto con el cura Merino contra los franceses en Roa, pero luego vino Fernando VII, este siguió siendo liberal, se dio cuenta de que había unas leyes con las vidas, total que... Y nos dijo la chica paseando por el Espolón. Esta imagen que tenemos aquí del Cardenal Cisneros, los jóvenes y nosotros, amigos de la historia de Roa de Duero, vamos a ver si la quitamos. Ponemos las del empecinado, porque hasta hace 25 años era un ladrón, era un sinvergüenza y estuvo 2 años preso, pero ahora hemos visto que de eso nada, que era el más liberal, era un burgalés y era de la Ribera del Duero, y lo que queremos es su figura, ponerla aquí, y la de Cisneros, leku berean, zelan aldatu egiten diren, claro, está tretatxuk eta zera ez. Baina el empecinado
ze arroako jende historianen salean entzutea hori gauza, jode, posik. Eta zutaz akordan nintzen, eta nio etor, eta nik gaizkila arrunta den tretatzu edo bandido soziala edo zer den, baino ez 40 kilometro eta leku berean. Gertatzen dena da, tretatxu edo Patagonen kasuan, oraindik gaude aurreko pausoan, ez? Da, historian ipintzen, hori da lehengoa, ez? Orain arte, Patagonet zegoen Josebak ipini zuen arte, ez? Eta tretatxu orain sartu da. Eta nik esango nuke, eta liburuan aipatu ditut batzuk, gehiago daude ateatzeko. Inongo dudarik gabe, gehiago daude, eta ateako dira. Eta merezi dute, eta ganera hori ez da bakarrik eurak euren historiarekin, da eurek eta batez ere atzetik dagoen herri multzo edo herri tarsamalda horren ikuspegia eta borroka, ez? Eta horregaitik dira importantea guretzako, bestela, egia da, lehen esaten zenduen tretatxoren bizitza irakurtzen dozu eta novela historiko bat emoten, eske, danetari deko, tiroak, sexoa, apurbetola jauntxo gaizto batzuk, eske, jode, zenbat pelikula ikusi ditugu olakoak oesteko pelikuletan eta. Hainbeste, baina guretzako hori ondo dago denpora pasarako, ez? Baina gero, benetan guretzako importanteak dira atzean dagoenagaitik, ez? Herriak hartu dituelako eta bihurtu dituelako bere ikur. Galdera gehiago. Bai. Minaka eta gatik eta epatu duzu, baina berbi horrein ere heldu zanaren oihartzuna, Bai. Bai, eta batez ere... Bai, grabatzen da. Grabatzeko. Eta herria igual ez, baina hausuneak, Mainu, Arene, Almike, hori dena bai. Eta nik entzuna dago eta Arenen, erabiltzen zala hori, doinu hori, edo kanta hori, umeak loarazteko, o lo egin arazteko. Eta, bueno, ez duzu kantatu, zara usartu, baina, eta tretatxu larra horiko landako semie, Bizkaiko manda zinen gobernadorie, hori behin da berriro errepikatu, hori umeak lo arazteko, lo egin arazteko. Zuk entzun dago ez hori? Ez. Doinu emoitzazu. Lotzatu. Ez lotzatu mesedez. Tretatxu larra horiko landako semie, Bizkaiko manda zinen gobernadoria. Hori kantaten da, eta gaur egun arte. Hori ez teko zuerten da, larrabeko semie. Hori beste variante bada. Landako semie. Landako semie, Mandazainen gobernadoria. Lo arazteko, lo gina arazteko. Bai, berdin ez dauzkuen Meñakan, liburu hau Meñakan presentatu genduenean, aiztabi etorri ziren presentazioa eta gauza bera zaben. Euren amak askotan kantatzen eutzela hori, baina bertsio horretan. Tretatxu larra horiko landako semie Bizkaiko mandazainen gobernadoria. Nik uste dut hor dagoela, eta gero beste bertsio bat ere batu du jataben antzekoa, eta hor ja badagoela aldaketa bat, ez? Beranduko kontua da, eta jo, igual, eske Lapurren gobernadoria esatea, orduan ja mandazainen gobernadoria bilakatu zen, ez? Baina ez dut jakin, behitu, eta postenaz Bermeon ere, haren esan duzu, harene aldean? Bai. Bai. Bai, menditxuen, harene. Bai. Bueno, liburuan agertzen da emakume Bermita bar, berarekin hartu emonakoa. Beitu, ikertu ez dut egin, ze dokumentazio pilo dago eta ez da inon ezera agertzen. Baina tretatik dator. Tretak. Treta. Eta da, gero diminutiboa, tretatxu. Treta egin. Hori, han Busturialdin erabiltzen dugu tretak. Tretaten ez kopletan Berak baten... Olako... Baten esaten deu, bere aitari esaten ziotela treta, eta horregaitik berari tretatxo. Baina berak esaten du kontestu baten dala bere kontrako salaketa batzuk libratu nahi dituela. Orduan, nietzako ez da sinesgarria. Hori momentu horretan esaten du, eta berak baino ez esaten ez du beste inok esaten. Nik uste bera izan dela tretatxu beti, eta segurutik izakera gaitik, izango zala olako... Behori gazteleraz, treta gaztelerati datorren.
hitza da, euskeratuta. 19. mendean, 1840 eskualde guztietan, hori da hipotesia, frogatu berko da, zera Patagonik aztertzen nengoenean, eskualde guztietan lapur banda bat zegoen. Eta beraien artean, konpetizio eta burruka ere bai. Hau da, da zergaitik, ez duzu aipatu, aurrekoan aipatu zen duen, nunik ezi zuen tiruak botatzen eta armak erabiltzen eta gaztelera tetatxuk. Preso Gonzalako Kartagenan. Eta nun ikasten dira gauze kartzelan. Han bihurtzen da, ja, gaitua hortarako. Hori be ofizioa da. Patagonen eta gero Patagonen kasuan, une batzutan da ertzaina, esango genduke, eta beste batzutan lapurra. Leku bizetan ofizio biek erabiltzen ditu. Eta muga nun dagoen, 19. mendean, gauza batzutarako kontratatua izaten zen, eta gero beste batzutan bere kabuz egiten zuen, ez? Eta hori, 19. mende lehenengo zatian, gizarte egiturak erabat desegiten direnean, ez erabat desegin, eta hobeto esan da, danantzako biherrik ez dagoenean, eta superpopulazio bat dagoenean. Natalidadean jaiokuntzan tasen kontrola, eta natalidadean kontrola 18. mendean egiten ezten da ja, Euskal Herrian. Eta gero, gerra baten ostean, konbentzioko gerraren ostean, hainbat partida ateratzen dira, bai, hainbat. Horretik eskualde bakotxeko. Eta gero dago, Napoleonen kontrakoan. Napoleonen kontran be, partidan sartzea, bazan, aberazteko formulat, ofizio bat bihurtzen da. Gertatzen da, gero, irabazlearen alde jartzen bazara, komandanta maitzen dozu. Zera, Bolibarreko amaitu zuen moduan edo generala. Beste banduan jartzen bazara, erio zigorra daukazu. Baina Patagonek ere erabili zuen, momentu batutan realista da, erragezalea, eta horrekin amnistia topatzen du, eta lortzen du. Beraz horre 19. mendik guzti horretan badago, eta arma erabiltzea libre zegoen Bizkaian. Eta armak erabiltzea zan nobledunen privilegio bat. 16. mendean irabazi zuten gauza bat, edozen personak arma bat erabiltzeko eskubidea zeukan. Da armak direlako askatasunaren simbolo. Gaur egunean, Ipar Ameriketan, esaten danean askatasun simboloa dela arma, hori da kultura errepublikanoaren barrokoa, da hemen definitzen egondan kultura Europako testu inguruan, horreik deitzen zeiako kultura republikanoa. Bizkaian, Gipuzkoan, Apurdin da, kultura errepublikanoa zegoen Holandan moduan. Gertatzen dena, Holandan, imperioen kontra, momentu, gobernu republikanoa indarrean jartzen dutela Amsterdamen. Eta beste hiri batzutan, beraz, Europan badago kultura republikano bat hainbet hiritan. Eta Bizkaian ere bai. Ente guzti hauek, kultura republikanoaren barruan kokatu behar dugu. Horregaitik, onelako portaerak. Hemeretzik garren mendean guzti hori aldatzen da, ostabe, Ameriketarekin. Gerrekarrizten ostean, Ameriketaranzko joera, ustu egiten da, bai Ipar Euskal Herri osoa, eta Euskal Herria be, izan eskaperako formula bat. Kostaldean ez horren beste. Kostaldean beti dago beste aukera bat. Itxasua zabalagoa da beti. Eta orduan kostaldean beste aukera asko sartzen dira. Horregaitik gaur egunen kostaldea beti da demografikoki densidade asko saltukoa barrualdea baino. Aukera gehiago dago kostaldean. 10 urte gazia bizimodu etopatu daiteke. Baserrien ez. Baserrien 10 urte gaz, 12 gaz, hor produzinua finkoa da. Eta
ez dago horren beste aukerarik. A ver, beste zantz. Honek ekartzen duena da beste fenomeno bat, eta da poliziaren antolaketa. 1875-etik, aipatu duzu, Orozkon batzen dire batzuk, baita ere militar esperientzia dunak, militar esperientzia dauketenak, zen militargintza oso maitatu izan da Euskal Herrian, irten bide profesional moduan. Edo norzin zikean joan armadara, armadara joatea privilegio bat zan. Horrela ulertu behar dugu. 16. mendetik 19. mendera privilegio bat zan armadara joatea. Iraultza frantzesak armadara joateko aukera guztiei zabaltzen zinien, hori izan zen lorpen bat, herritarren lorpen bat. Horrein armadara joatea obligazio moduan jarreta batzuk libratu ginen, ez? Entez ginen joan, baina ulertu behar du historikoki armadara joatea privilegio bat zan. Zergaitik? Ze aberastasuna lortzeko iturri bihurtzen zalako. 19. mendera Euskal Herri Bizkaiko edozein eskubidea zeukan armada joteko profesional. Armadak dana ziren profesionalak, mercenario. Eta hor ikasten da ofizioa, irabazten da dio apur bat eta itzuli egiten da. Horregatik Orozkokoak, buru egiten dauenak eta beste batzuk, hartu armak, etxean zeukaten armak, ez teinon, eta zera preparatzen dute. Koronela zan, Orozkoko alkatea, eta bere bigarrena zan, bere loba, eta hori kapitaina zan. Eta hori aipatuta, Orozkon tiroketa dagoenean, lapurren erantzuna da, tiro egin, eta esaten dabe, ordoa 1000 demonio-gaz. Eta hori horrela jasota dago. Los ladrones respondieron ordoa 1000 demonio-gaz, que quiere decir, ahí va con 1000 demonios. Eta hau ekartzen dut, esateko, aipatu dugu, erdaldunak zirela edo erderaz bazekitela batzuk, baina euskaldunak ziren, euskeraz bizi ziren, eta euskeraz bizi ziren, iaia ibili ziren leku guztietan. Bilbon, Gipuzkoan barrena ibili zirenean, Mungialdean zeresanik ez, eta askotan ikusten dugu gero agintariak deklarazioak, eskribauak eta deklarazioak hartzea joaten dienean, itzultzaile lanak ere egin behar dituztela. Orduan, alde horretatik, euskaldunak, baina momentu batzutan erderaz eitzen dabe. Eta erderaz eitzen dabe, askotan lapurreta egiten ari direnean. Zertarako, norberaren euskera, izaten zalako, lapurra identifikatzeko bide bat. Garai hartan oso normala zan jakitea berbetan entzun da, hau bakiotarra da, Eta orduan, egiten zuten edo erderaz, edo eurena etzan euskera bat. Eta, adibidez, bizkaitarra bazan, igual gipuzkeraz. Eta kontra ez. Hau da, mozorratu egiten ziren hizkuntzarekin. Zer? Eta besterik? Pelikula egiteko. Itxaroten nago. Nik esan dutzen, oneri zelanda handia egin zuenari. Esan dutzen liburu erosteko eta hemen zeukela gidoia. Baina erantzun estan zan ditzen da Garaño. Jon Garaño hori. Erantzun estan honek historikoekin apurtxuen ekatuekin dela handiarekin eta modernoak ditula, baina zegaitik ez. Baina bai, pelikula baterako gidoioe ona da, zelantza barik. Pelikula hori testu inguruan jartzea hori da oso... 19. mendekoarekin be nekatu egin zala, 18. mendean, baina
pelikula historikoa dire beti garestienak. Ez da besterik, kuriosidaderik ez daukazue. Bale ba, eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi.